Azkeneko ikustu dezue, aurretik esan dugu, bilok itzen gobenula, agurrik eta ezeiteko, baina, azkenen Jesus Marik ebai txintxo esan digu, agurtu iparko denula, ekitaldia. Horren ondola gartu dan da, berreze gaitu zuen, bai horien eta ni, eta bilok hemen, agur hitz batzuk esateko. Posteko da ez, horrela ambiente eta aldarte oso politian ibili izana. Nire horre zerbitzari lanak pixkat ez dakit baleko izan dio, porque gauza batzuk eta puntu batzutan ez dut nire mailik eman, da batero bateka bai hola esan diten, datorren urterako ere bai, lando inpartamente bai hori ere, eta esateko, eta azkenen agurtzeko zorionintzeko adala, danak egiten dezuen ekarpena. Leloak ebai, Gipuzko Alderditan guken euskeraz, eta hori mantentzeko, eta ez bakarrikan gaur, ez bakarrikan gehien irun, baizik eta eguneroko intentzioa hartuta daukazuela, eta hartuta daukagula danok, eta pekingo degula ez. Eta batek ebai esan dut, datorren urten ebai zumarran tokatzen zaigula, datorren urterako kalefazio bat daukagula. Lehen esan dut, eta nila ez izan trebitzen, porque inoiz hori egin zen dut, eta ridikulo txiki bat egin dut, bertxo eta beste, baina datorren urterako agazio igual urtegi, konbidatu bat dut. Nik uste dena esan da, oso guztua aritu behala, zuekin gaur hemen dizketan, berriketan, jende berri ezagutzen, netzako pozgarriena da jende berri ezagutzeko aukera izaten dutela hemen. Eta, bero gaiurik gabe, konprobatu dugu giro hona eukiezkero, hotzak segitu juten zaizkigula, eta, giro oso honean aritu gala izketan, eta gira, datorren urte bero gailua horrezteko metodo bat hau izan daiteke. Eta, bukatzeko jarraitu dezazuela, urte guztian zehar izketan, nola? Eta gure partetikan, norolako ikasmokin jarraituko degula, eta hori, nik uste remedikan aurra ere bai, hau ez dela hemen bukatzen, urte guztian zehar daukagula honetan saiatzeko aukera, eta, datorren urtean berriz elkartuko gara. Bertxotan, bertxo gabe, alian antzerki egin barko dugu, igual aktoren egin barko dugu, kusiko dugu. Zer, bale? Gure partetik mila esker.